eguzkerekin argia eta berotasuna. Zaude espetxean, ama. Zerbait txarra egin alduzu, aita. Zergatik Juan Marko nahi zain urrun dagoen herri horritara zuri musu bat eman alizateko, ama. Oraindik zama, azelana. Bueno, barduan ustutzen jarraituko dugu. Bueno, banik zuen laguntza behar dut berriz ere, bai. Zamarintzen jarraitu behar dugu, bai? Beraz, tira, eutxi hortik, jari. Buente, buente. Bat, fotu zen borratz bat, direta, iepa. Begira, beste un nomoak horrotx. Beste bat atera dugu eta horretu dugu. Begira eta honek ea zer dioen... Nekea... Nekea zentitzen duzue, hain luze egita bizitak eta kilometroa... Nekagarria izango da, ezta? Barruan, zuk hartu janitz eta indarra hundiarekin bota nahi duzu lepura. Hori hori, bekaz! Hori da! Osagai guzti hauekin lortzen duguna da Euskal Herri aske eta libre bat. Baxuak ikaski den jolasa, alaitasuna eta jakiminare izango ditu torretarako puxika gorria. Hala, gorria! Gorria puxi, une sudurra gorria da, alaitasunaren kolorea. Errepideko distancia.